Euskaltzain burua, sailburua, aldun nagusia, euskaltzainak, Francisco Azkarrak, alkate jauna, arduradunak eta entzule guztiok, egunon. Euskal hiztunontzat eta euskal gizartearentzat egun gogoangarriak dira gaurtik abiatu eta larunbata bitartean biziko ditugunak. Gure hizkuntzaren batasunerako bidean lehen mugarria jarri zenetik 50 urte igaru direla ospatuko dugu. Lekua eta testu ingurua ere ez dira nola nahikoak. Leku eder bezain simbolikoan gaude, Arantzasun, eta testu inguru ezin hobean, euskaltzaindiaren mendeurrenaren barruan. Ospakizunetarako sasoia da, bai, baina orain dagokigu oro bat ibilitako bidearen azterketa egitea. Erronka berriak identifikatzea eta nola ez, etorkizunera begirako helburuak finkatzea. Esan daiteke beraz, gaur zabaltzen ditugun jardunaldietako izenburuari zo eginez, Arantzazutik mundu zabalera salto egin zuela Euskara Batuak duela 50 urte, eta orain mundu zabaletik berriro Arantzazura bueltatzen dela indarberritzeko asmoz. Duela mende erdi, gaur bildu garen eremu honetan, ezarri zen ibilbide berri bati hasiera eman zion mugarria. Gaur aitortu egin behar dugu, orduko erabaki eta lanketari zor diogula hein handi batean, sekula pentsatuko ez genuen bizitzako zeinbat alorretan euskaraz bizi ahal izatea. Horregatik, Laboral Kutxak ere aspaldi egin zuen euskararen aldeko apustua. Aitortu behar dut euskara gure harreman formal zein informaletako hizkuntza dela. Gure lanerako ezinbesteko tresna bat dela eta euskara aurrera begirako erronka nagusietako bat ere badela Laboral Kutxarentzat. Esaten da eta ezin uka daiteke, hizkuntza baten biziraupena eta edapena erabileraren bidez bermatzen dela. Baina ez soilik bide horretatik. Gogor, tinko eta azten jarraitu ahal izateko oinarri sendoak behar ditu euskarak. Zuhaitz handienak sustrai zabal eta sakonak behar dituen bezalaxe. Horretan ere sinesten du Laboral Kutxak, eta horregatik badira zenbait urte gure erakundeak euskaltzaindiarekin lankidetzan diharduela. Etorkizunaz hitz egin ahal izateko, ezinbestekoa deritzogu oinarria zein den ezagutzeari. Nun, zer, eta nola egiten den ezagutuz, asko zerrazago eta zuzenago argituko dugu nun, zer eta nola egin genezakeen. Horren adibide dugu, besteak beste, Laboral Kutxak euskararen herri hizkeren atlasarekin duen aspaldiko lotura estua. Akademiaren egitasmo hau bere sentitzen du gure erakundeak. Edukien argitatzetatik hasi ginen eta euskara ibiltaria erakusketaren bitartez, altxorronek gordetzen duen ezagutzaren zabalkundera arteko bidea egin dugu azken urteotan euskaltzandiarekin batera. Gure fundatzailea zen Jose Maria Arizmendiarreta gogora ekarri nahiko nuke. Berak askotan aipatzen zuen lankidetza kontzeptua. Lankidetza gure ibilbide osoan zehar ardatz nagusia izan da. Borondateak batuz eta guztion konpromisoarekin ziur nago etorkizunean ere kooperazioa, elkarlana eta gure herriaren aldeko zerbitzua gure izatearen arrazoiak izango direna. Arro gaude horrela jokatzegatik. Esandako guztiarengatik, ohore bada Laboral Kutxarentzat jardunaldi hauetan parte hartzea. Horrela guk euskararekiko dugun konpromisoa berretsi egiten dugu. Eta gainera, espero dugu larunbata bitartean egingo diren azterketa, hausnarketa eta ekarpenek beste aurrera bide bat ematea euskarari. Ondo egindako lanak bere fruituak emango ditu eta. Eskerrik asko guztioi.